Je vous salue Marie. Iragan egun batez ostatu batean bi gizon ari ziren eztabaida betean, biek ziran euskaldun zintzoak ustean, alara ezin adi elkarren artean, entzuten egona izumore tristean. Ez dut osorik hartu baten parabola, erderaz mintzo baizen berak jakinola, gure herri maiteaz zuela asola, hau bere gain beharrez bertzen mendagola, gora Euskal Herria frantsesez iola. Bertze oldartu zen euskera garbian, gure hizkuntza ez da galduko agian, hori dugu beresik guk Euskal Herrian, gainerakotan gaude bertzen negurrian, frantzez egin agira joan den aspaldian. Gizon horietan zuhaitzonekoa, batek ondoa zuen bertzeak ostoa, gauza arradori ez dut gustokoa, mendian biziarren dut ikustekoa, gaztainaren aldazkiez jauntzirik pagoa. Baterria goratzen arrotz baten giza, arrotz nahiak berriz herriaren hitza, gure aja egindu gaitez garbi mintza, gainopean bezala galdua gabiltza, ez daizke bi nagusi batean zerbitza. Elgarri direlakoz bi gizon jazarri, gauza bat bera dute bipuzketan zarri, erakatsi nahi dut ikuskak elkarri, gure hizkuntza eta gure Euskal Herri, konparatzen baititut izaite bateri. Anai arrebak entzun enea hotxa, izaite bat ez daizke ez urutxe zosa, herria da gorputza hizkuntza bihotza, bertzetik bere istean bitari bakotxa, izaite horrendako segurra hilotza.